Ah, hecho. No te preocupes. Hombre, si no van quietos aquí, aquí. Hoy vamos a ver. ¿Cinturón verde y karate o qué?
Idiana, Ibi. Egunon eman dezagun dena? Mendia. Egunon zuri. Batez ere tortzea, pensatzen mineralon batik irazu zetela. Akizien bai, uste dut bai. Ikusiko du, gero ordu behilatzen dela. Bai. Eta... Goizan izigarria, izigarreteko, ez dugu xantarik handirik izan. Gazteko batxi eta berne urtean, berne urtik, atera gila eta hor harria baizik ez ginoen. Hemen da urtea, ez han. Eta, gero, xiatu gaitu. Nik horretan gaitu ditak. Izan da, zigarri izan da? Zigarri. Iarrik edo limani guntzuen izaguten dira gazista bat. Eta harek, apeleto bat egin ziren. Zemata behin bat. Dantista hon bat. Eta urtasuliko serien hortzekin. Konfiantza bat ez, aibertzutez, aigarranekin, eta eta zerbaiten ikasi bali madu zuekin, da nola iten duzen niga, nola esiapetuken. Hoi garra ikasi azkenean ez da ez dien guztia balio, esatzeko eta nigarra egiteko. Garra, azkenean norberat behar du galakotan. Zuekin hori ikasi bali madu gotoak hori da. Berba Donibaneko fraiekin eta apesekin ikasi genean. Bai, izaten alde. Elizako jendean hortan ere nahiko azkarra du. Aditua gara, bai. Aditua. Bai, zuek mauzea bako ez eta, bai. Bakizu, marinen eta bizia, biziki. Eta bertze gototen ez dut, bautalako eta nik ezagutzeko zuen mundu. Zergatik, gu beti xokuntan egoten ga, Elizako xokuntan, asterio. Eta gure behiek nikola ikusteko nire, batez, zuekin tortzeko. Diren gauzo horiek denak azkenean, ekaitza. Gure ginkoa hor da beti, are laguntzen du. Gu gortai, hoi garantitu. Gaten urtean horretzen balmazen, suskuntiago lortu ginoen, baina otoiz gehiago. Eta ala ere otoizen gatik, berba urtean suskuntiak gehiago eta... Ez, sosain handiko afina, sosortziko ginen zen bezala, jarra. Ikusten gaizki dela. Bezik otoitzak, ez gintzen iguali zueko bidaia ikusi bere monozatzen. Ginen bertze otoitz batzuk ere hartu bat egiteko. Eta behar duna da egun urteko, otoitzeiekin zuek bidaia egiten duzen momentu hortan. Ikertzen aldugu moneda otoitze honen egiten. Ez. Eta otoitze batzuk egiten. Nik paper batez pastatzen sistematu gintzen, eta zuek ere demora began. Zuek pixkat guri zuzendu gehiago. Bai, hortan zuzentzeko eta otoitzeko, ez da arazo. Guain ikusten dut, laguntzaile batzuk baitutzura pixero horren. Denbora gehiago esan induzko otoitza egiteko horrez? Bai, horiek edikatu zuen otoitzak eta horiek erazkenean denak barne, baina horiek egun batzuk pasar, baina ezagutu gure inguruan nolakoa den. Eta honetu gari, duk eriken ditu, saintatzen gara, ez gara bekin gure gote, egitzen gara gertzetan, eta zautzen ditugu leku bertiak. Ederki. Eta otoizkontu, montxoskontu. Bai, lehenbiziko ingartu du... Horten ega, Badu, aditu bat hemen... Bai, aditu bat, mati. Beria? Ez da ganden urtekoa? Oin pixazte? Ongi behatu, aurkeztu bat zeko, ikuskatu? Ikuskatu? Bai, aditu zorrotzatu. Bai, egi sakona dugu, Egia sakona horien atatzen dut.
Benta pixka badu, nekez eta punta purra, Hor berauk. Gainean jarriatu ze buitenak. Eta azpian, burdin gehiago. Ganda. Galdorte baino hobek iso da, galdorte baino tiatu hobek iso da. Ba, segur bai. Urtetik urtera. Cada urtean nio, Tiatu hobek iso. hobek iso ba. Xamo, bai, xamo. Baina, behiratu bitiko zari horiek zaretiko, bat uste hola, hartzute demora hori, gara horiek zinean denak eta, Ba. Itxea presioa faltuta, bai, oi, Ez. izekin afera ito egin zuzatu. Hau, aixea hausten dela eta... Beti, azteko zari horiek beti ematute lan puzkat, zari beti, Bati, zio... Hala, Ba, Erraketu. Nagi, zerten oso, ze ikusizu, alo. Ze ikusizu zerbait. denetik. Denetik. Tatxan eta tateko. Bai. Jatua? Bai, natu zerbait, ez? Hau, ziki belargai? Ez badugu askizozik, hemengo aplikatzeari eskatuko dugu pizkat gure itxasuntziare konpontzeko, uste dut. Ez dakit. Gure hori biltzenak ala. Eta, estimatere, guai behietxe, pixero. Guai, lan gutxia guruzu, gainean... Gure zerorez, Llegakita, pixero legaz. Bueno, zerorak ere lauteren lanak dituzte eta baratzen laguntzen sagarrak egitzeko eta gu laguntzen ere, eta kamurari da, bezala zuk zerorakin gatanetzu zentzailu kamurari da, eta ebengoa zuzendu hori. Bena zuzen. Nik ikusten dut, adera pixka benetai, bada hemen txikiak, xeria eta berak eraren bezala, batzutan hartatzen dago mania ez da egitiko bat, zerran. Gero gabe mania izatzen dela. Ez da ikusten. Ez da ikusten, tekiak edo... Lan egiteko dutuan gero. Eta nik nahi bali moduzu, proposamena bezala, egin amabi moneda. Eta gero, eta berretan barrotu. Akadi? Eta berretan bakotxa. Bakotxa, eta berretan bai? Zegoerak ere bai? Zerorak ere, bere betza, bere bai, eta eta berretan barrotu. Gautik astu. Gander urtean? Gautik astu. Eta zuek iraia ikuntzeko garantu hona izutzen. Gander urtean, bazen usteiak, tratua egin ginguela, apazpet, urerekin. Ez ni badut eta kultura denak egiten. Papera paskatu gero, nik ere eta kultuko eraman. Eta jane hortean inginen dokuntza honitz. Haunitz? Bai. Ez dire sartu, zuen izan duzen eta demora txarroketan asatu dire. Ez dugulako zin, gara eta marroko. Asoitzak, xeronak barrai. Apenan asu. Eta ez, amairu errantzu zutalta, ez, egunta marroko eta amairu monen.
Eta meza nagusiak entzun. Meza nagusiak alegene badunak. Maitu betzen ezagerakoan. Amairu? Hola! Amairu, batxo, liga, hirua, bost, arrungo saio, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, ama, ika, amabi, Eta amalau. amairu, eta amabikas. Eta? Bixen batez, amo bi gixo. Ama. Nio zen. Kontentzazken entratu nahi. Katu hona. Otoitza bai, zuen alde. Otoitzak ere, bai, xerorak ere bi, xeror, Purita. Aita. Bainon, nahi dutera inpatu, ez zinei pasatzera gaur, da Jose Javier Zubillaga, eta nahi dut, gaur gogoratu ez, bera nola gurekin hemen egon zen, eta batez ere, Urdazubiko udalak, nahi du oroigarri bat bere familiari eman, eta orain Urdazubiko udalak, inen du bere... Begiratu pixka favorez.